Pasaden astean abenduak 6 konstituzioaren eguna izan zen. Lasai, ez zaitez joan interesgarria izango da eta. Zergatik esaten da Euskadik eta Nafarroak ez zuela Espainiar konstituzioa onartu, baiezkoa atera bazen. 1978 urteragoaz, Espainiak bere konstituzioa bozkatuko zuen. Eta bai, baiezkoak irabazi zuen Hego Euskal Herrian. Baina ez gara horrekin gehiegi entretenituko. Kontuan izan Euskal Alderdi eta mugimenduek ez zutela begi onez ikusten bozkatuko zen testua. Horregatik bozketan ez parte hartzera deitu zituzten herritarrak. Eta ongi lortu gainera, goazen ikustera. Bizkaia izan zen gutxien bozkatu zuen lurraldea. Soilik 42,5 eman zuen bozka. Jarraian Gipuzkoak 43,4. Araban aldatu egiten da. Hemen bai, biztanleriaren erdiak baina gehiago ematen du bozka. 49,3. Eta ja Nafarroa beste kontu bat da. Hemen bai, Espainian eman ziren parte hartze datuen oso antzerako datu bat agertzen da. 76,6. Naiz eta baiezkoa atera, esan genezake EAN etzela behar beste bozka jaso, ikusi dugu nola alderdi batzuek esan diguten abenduaren 6 honetan ez dutela deus ospatzerik. Naiz eta gehienek ongi aprobetxatu dute oporreguna. Eta nik kalean esaten diren horiei datuak jarri dizkiot. Zein izango litzateke zure konstituzio edo estatu modelo gogokoena? Ale, agur.